Aita egin beharra bete du, guentarren babesteko. Aita! Nik gabe, noizbait, zainduko duk ibarra. Itze manek idak. Utiko, ular sendoa beharko du, ibarte honi zaiteko. Ezin dateke Ibar Jaun izan. Neure burua aurkezten dut xumeki, Ibar Jaun kristiau garbia izaiteko. Nor da? Lusa, haren gatik zenbaiteko reino dituzte zifesten elemele paganoak. Bada itzulo sakon bato izanaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizuen eilo basoak, iratik. Norbaitek azken atxamatu. Ez dut ipuinetan zinezten. Ahantzien izena eta ezin oiz berriz aipa.